Seguru asko alde horretatik irakurle bihurtzea da, ez lehenengo pausua da, nik ez dut uste idazletza garatuko nuenik, baldin eta lehenengo irakurletza garatu izan ez panu, ez? Eta alde horretatik seguru asko importantena ez da bizipen konkretu bat, baizik eta bizipen luzatu bat nola den asperdurarena, ez hau da. Nire ustez hori ez aspertzea izan zen, asperduraren kontrako borroka horretan, liburuak aurkitu egin nituen, komikiak, liburuak eta horrek eraman ninduen literaturzale bihurtzera, ez? Txarra nintzen futbolean, txarra nintzen ligatzen ere, eta idazletzak daukana da, daukazun lehen gaia eta daukazun tresna nagusi aldi berean dela hizkuntza, irakurtzen baldin badezu hor entrenamentu bat daukazu, eta erlatiboki merkea da, ez konparatuta beste arte batzuekin, nola izan daiteken eskultura edo pintura edo, ez? Eta gero, plazera ematen duen zerbait da, ez? Ni pentsatzen dut hasi nintzela idazten, komikiak egiten oso modu traketxean, eta gero ja idazten, horrek plazerra ematen zidalako, irakurtzeak ematen zidan bezala, eta azken finean irakurketak bukatu egiten zitzaizkidalako, eta orduan, azkenean irakurketa, falta zitzaizkiden irakurketa horiek ordezkatzeko, nik neu produzitu nituen, testu batzuk. Uste dut euskerak euskal literaturan dauka rol erabat zentral bat esango nuke, euskarari gabe ez dago euskal literaturarik. Bilakaerari buruz, ze etorkizun izan dezaken euskal literaturak, historialaria naiz eta historialariak oso igarle txarrak gara. Orduan alde horretatik ez dakit zer espero dezakegun. Maila badago, nire ustez, oso gauza interesgarriak produzitzen dira gaur egun, eta orduan espero izatekoa da euskarak irauten duen bitartean noski, etorkizunean berdin gertatuko dela, horrek zer esan nahi du, gauza onak produzituko direla, erdipurdiko gauza gehiago eta gauza txar desente ere, eta argitaratuko dela, eta gertatuko da, literatura guztietan gertatzen dena, hau da, belaunaldi berrietako idazleak hasiko dira borrokan egiten belaunaldi zarretakoekin, eta ordezkatzen, zeren azken finean ari dira islatzen geroz eta hobeto belaunaldi berriek momentu horretan gertatzen ari dena, eta hori ere normala da, Nik agian faltan botatzen dudana momentu honetan euskarazko literatura. Azkeneko immigrazioko seme-alabek produzitutako literatura. Oraindik uste dut horretatik gutxi dagoela, eta agian etorkizunen bat egotekotan zerbait ezberdina orain arte egon denarekin izango da hauen ekarpena hasten denean nabaritzen euskan panorama literarioan. Nik uste dut azken hori, 30 urtetako euskal literaturaren gauza berrienetako bat edo nobedaderik handienetakoa hori da. Pasatu gerala barne konsumorako produzitzetik euskeraz, baita gure literatur produktu ordinaren zati bat, txikia bada ere esportatzera, beste hizkuntzetara eramatea. Hori ez da apenas gertatu lehenago euskal literaturan, eta nik uste dut euskal literaturaren historiako mugarri bat dela, eta laniaren bitartez, eta hor ere agian komeniko litzateke, ez dakit, independentzia gehiago lortzea eta sustatzea hori. Zuzenean iristea ingelesezko edo indierazko edo txinerazko merkatuetara, baina iruditzen zait zaila dela, eta alde horretatik segurazko Espainiar merkatu literarioaren bitartekaritzak jarraituko duela izaten ezinbestekoa. Literatura idatzia baina askoz ere egoera optimistago batean dagoela, bere harrera sozialari dagokionean, eta alde horretatik zoriondu egin behar zaio, batez ere azkeneko urteetan egin duen
bilakaerarekin eta bar, gertatzen da ni kontsumitzaile bezala, naizela pixkat eszeptikoagoa naizela ikaragarri zalea, ez? Hau da, niri literatura idatziak ematen didan plazera oroar bertsolaritzak ez dit ematen, eta zen da dena den, bai esan behar dut bertsolaritzaren alde, esperientzia Gasteizen bizi naizen bezala, eta bi alaba izan da, eta testuinguru batean nahiko erdalduna dena berez, naiz eta aldatu egin den ikaragarri azken urte hauetan, onartu egin behar dut, bertsolaritza badela espazio bat euskeraren erabilera soziala garatzeko, nahiko importantea bihurtu egiten dena halako leku batean, ez gurea bezalakoan, zeda nolabait euskara naturaltasunarekin erabiltzen den esparru bakarrenetakoa, ez, maila sozialean, ez, eta alde horretatik, bertsolaritzarekin ezin naiz eskertuago egon, gure alaben euskararako sozializaziorako ikaragarri importantea izan da. Eta literatura mediatizatuago dagoela, ez hau da, literaturak emozio bat zugan emozio bat sortzeko ulertu egin behar dezu. Musikarekin ulerpen maila hori ez dago, ez? Zuzenean iristen da bihotzera nolabait esateko, ez, eta alde horretatik ahalmen hori daukana musika niri liluragarria iruditzen zaitan, zuzen ere ez dudalako oso ondo ulertzen, ez? Hau da bitarteko bat, ez, euforiara iristeko edo estasira iristeko, askoz ere berehalakoagoa dena, ez, literaturak ematen didana baino, eta alde horretatik horretarako erabiltzen dut, ez, hain zuzen ere. Eta gero, esaten doan bezala, nire literaturan etengabe infiltratzen den zerbait da, ez, badaukat sail oso bat ipuñena, hori ez, musikak sortu dizkidan sentimendu horietatik abiatzen dena. Bueno, nik alde batetik susmo badaukat, ez, hori ez, epe luzeko irakurlei dagokinean nahiago izaten dugula oraindikan paperean irakurri, ez, eta aspaldi urteak dira entzuten dugula paperezko liburua desagertuko dela, eta ez da gertatzen, osea, ez dakit. Baina seguro asko, belanaldi aldaketekin joango da ere aldatuko, ez. Orduan, nik uste dut pantailan irakurtzea gustoko dutenentzat, eta seguro asko geroz eta gehiago galduko da, ez, arraza hori. Bueno, alde batetik argitaletxeek lan egin behar dute, beren, liburu elektronikoen sarbidea eta formatoak eta arrasteko, nik uste dut mantxo bada ere lan hori egiten joan direla euskal argitaletxe guztiek, eta gero aginte publikoaren aldetik, esate baterako eliburutegia bezalako jardueretan gehiago inbertitzea eta liburu gehiago jartzea, ez duta beste hizkuntza handiago, ez, kopurutsuago batzuekin, ez, pentsa ezagun, adibidez, nik zer dakit ari naiz pentsatzen manga bezalako produktuetan, ez, euskeraz oso gutxi aurki daitezkenak, edo ari naiz pentsatzen fanfictiona bezalako fenomenoetan, ez, euskeraz oso gutxi produzitzen dena ere bai, ez, edo ari naiz pentsatzen euskerara itzulitako bestseller motako literaturan, ez, Stephen King batengan, ez daukaguna euskeraz, ez. Bueno, hor, iruditzen zait agian egin beharko litzatekeela, depende seguna daukadan, pentsatzen dut hor egin beharko litzatekeela alegina, beste egun batzuetan pentsatzen dut ez beste mota bateko literatura dela garatu egin behar duguna, ez, baina iruditzen zait euskararen ez bizi iraupen sozialaren ikuspegitik
hor egon daitezkela lotuta ez pantaietatik datozen produktuekiko hor dauzkagula erronka. Konformatuko nintzateke ipuin antologia on batekin, alegia. Ni, ez saiakera praktikatu egin dut, novela praktikatu egin dut, baina batez ere ipuin gilea naiz, eta antologia bat eskuragarri egotea, halako garaipen manrikear handia irudituko leitzaidak ez. Eta gero hori, egile bat gomendatzeko orduan, asko izan daitezke, dudarik gabe, baina nik bat bereziki apreziatzen dudana Ana Malagonda. Ana Malagonda idazle donostiar bat, naiz eta ibilbide luzea daukana, batez ere azkeneko 15 bat urtetan, errebelatu egin zaiguna. Eta bera ipuinlaria da batez ere, egin zuen lehenengo ipuin liburu bat euskaraz praktikatzen den, baina inbeste praktikatzen ez den azpigenero batean, nabarmendu zena da mikro ipuinenarenean, eta ez lasai ez da ezer gertatzen, ez da gero beste bi ipuin esan dezakegu konbentzionalago, luzera konbentzionalagoekin, ez gelditu zaitezte gurekin eta ez dakit zertaz ari zaren. Eta, iruditzen zait azken urte hauetako nobedaderik handiena, berrikuntzarik handiena